Zenbat gauza ez ote dira bertso eskola bat. Handik eta hemendik datozen umeek, atean elkarri emandako bizkarrekoak. Luzamendutan aritzeagatik ustutako pipazorroak eta betetako berriketaldiak. Ariketa bitxipila, ikusi ezin den hori nolabait lantzeko esperantzan, asmatuak. Bertso hasi ezinik dagoenak, luzatzen duen begirada larria. Silaba kantatutako hitzak, hitzez hitz osatutako puntuak, eta etena. Isiltzea. Eta berriz kantuari ekitea. Silabaz, silaba. Hitzez hitz. Bakoitzaren bertso zakarretan ikustea urre printz bat. Agian denborarekin, agian berak nahi badu, agian berak asmatuko du nola landuko duen urrezko printz hori. Eta atera den bertso horrekin elkarrekin barre egitea, elkarrekin hotzikara sentitzea. Urrengo bertso bat osatzeko saiakeran, elkarren ondoan gaudela konturatzea. Zenbat gauza ez ote da izan bertso eskola gure herriarentzat. Kalean bera doan zalaparta. Barre karkaiak karkaban. Zorrotz kantatutako mezuak instituzio ekitaldietan. Kuadrilla giroa zabaltzea belaunaldi artean. Aktuazio estelarra auzoetako festetako egitarauan. Ordu txikitan, tonuz kanpo eta lo daudenen kaltetan jotako kukurrukuak. Herriko eguneko bizitzako ordena hankaz gora jarri dugu. Propio. Aldarrikatuz, neurria eta herrima direla gure eta guk obeditzen ditugun arau bakarrak. Eta trukean, herrian babestuak sentitu gara. Herritarrek eta udalak baloratuak. Egin dugun guztia nahi izan dugulako egin dugu. Horrela izugarri gozatu dugulako. Bertso eskolan jarduteak, erabat, asebete gaituelako.